Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Bai? Kaixo, egunon, Sagat. Jasmin. Zemuz? Ongi, zure bai? Ederki, bai, iritsi berri Leitzara, elkartuko gara? Bai, plazan nabil, nire duzu etorri eta kafea hartuko du. Ederki, oin arte. Vale, venga, dio. Hombre, ona, zemuz? Ongi, mintxe? Zure bai? Bai, super, Bai. beribitez. Tuko du kafeat. Venga, bai. Hortan. Venga. Egunon, Sagat. Egunon. Zemuz? Ongi, hemen, goiz normal bat pasatzen, kafea hartuz, eta lasai, zueke bai, ongi. Bai, super ongi, eskerrik asko baletzagatik. Ba, begira, justo horrexegatik etorri gara hemen zure herrira, Leitzara, ezagutzeko pixka bat zein den zure egunerokoa, ez? Ez dakit egunerokoa aldatu den txapelketatik onat, edo ez? Bueno, egunerokoa ez gero asteburuak igual pixkat bai, berso saio gehiago eta bauzka dalako, eta alde hortatik lan gehiago tokatzea dalako. Bai. Baina bestela nire bizimodua egin behar izan dituen elkarrizketez gain, ez da askorik aldatu, eta gaina hobe ala izatea. Bai. Bai. Eta plaza lana aldatu da, orduan? Bueno, lana aldatu ez, baina handitu igual pixkat bai. Bai. Badaki txapelketak dakarrela hoi, pixkat hoi hartzun hoi ondorengo hilabeteetan behintzat. Gero, beti esaten dugu, gora egiten duen bezala bera indazekela, edo aldatzen dela batzutan gehiago kantatzen duzula, beste batzutan gutxio, gero beste txapelketa batzuk tartean pasatzen die, eta orduan beste batzuk gehiago hariko dira. Bueno, oso aldakorra dela plazan aritze hoi, baina pixkat handitu zaite jarduna alde hortatik, txapelketa dakarren hoi hartzunak saio gehiago dakartzalako. Bueno, pues Leitzan jaio, bizi, hazi eta bertxotan noiz hasi? Bertsotan oso umetan hasi ginengo. Egia da, bertso eskolan hasi baino lehen gurasoek eta eramaten gintuztela bertso saiotana. Gurasoak oso bertsozalek dielako eta izan dielako beti. Baina gero bertso eskolan ni hasi nintzen 7 urte, 7-8 urte naiz gogoratzen zehazki. Baina 7-8 urte inguru hortan. Anaia bertso eskolan haitze zen, 2 urte zaharrago da, eta orduan bera 2 urte lehenagoia bertso eskolan hasi zen, bera ere 7-8 urterekin. Eta nitan ere lagun bat gonbidantu gintuzten behin kurtso amaierako merendolara. Bertso eskola, suposatze duten gantzatu egin gintuztelako, eta esan zuten gonbidatuko ditugu merendolara, eta joan ginen, eta esan ginen, bueno, aurrek urten apuntatu egingo gara, eta horrela hasi ginen. Egia esan gehiegi aurrez erabaki gabe, edo, bueno, gehiegi pentsatu gabe, ongi pasa genuen, eta aurrek urten apuntatuko gara. Eta funtzionatu zuen gonbidatu izanak du, eta orduztik ero, ez du bertsolaritza utzi behintzat. Uste duzu orduan familiako kontua dela? Familia bersozale izateak ez dakar beti zu bersozale izatea, gero zuri gustatu hartzeizu, eta guri afizioa handia sartu zaigu umetatik, asko gustatu zaigu, ez dakit, beste batzuri, beste gauzatzu gustatzen zaizkien bezala, izan daiteke kirolen gustatzea edo. Guri bersolaritza gustatu zaigu, egia da, harreman oso onak egin ditugula bersotan, eta horrek ere bakarrela segitu nahi izatea. Zegu hemen 13 urtera arte edo ibili ginen umeen bertso eskolan, baina bera 13ekin igual ez da ohikoena, baina helduen bertso eskolara pasa ginen. Eta hor launa handiak egin genituen hasieratik. Eta horrek uste adin klabe bat bada 14 urte, 15 urte, gaztaro adin hori. Eta hor harreman onak egin izanak lagundu zigun ikuste bertsotan segitzen, eta hontan erdi erotuta ibiltzen edo erabat hortan ibili nahi izaten. Zu hasten zarenean egunan normalki ze talde tokatzen zaizkizu, nola egiten duzu lana, nola funtzionatzen duzu? Esan bezala, dauzkat bulego ordu batzuk eta beste batzuk bertso eskolatan emateko orduak, eta orduan eguerditik hasten naiz goizen ez ere. Goizan eskola eukitze dute, eta gero eguerdiko deskanso hortan eukitze ditut klase batzuk, eta gero atxaldean beste batzuk. Orduan mani eguerdiko deskanso egiten nahi ez, eta egia da, ez dela
ordu ona da ikaslentzat libre daukatelako, ze bestela atxaldetan beti eukitzen dute o pilota dela, o futbola dela, o musika dela, dantza dela, tai chi dela. Bai, orduak bete. Mila gozat, orduan bertso eskola hor arazoa daukagu guk, atxaldeko ordu egiten eskola askok aurre hartzen digutela. Futbola daukat eta ezin du, nahiz apuntatuko bertso eskolan, ordu hortan ezin dudalako. Hor bertso eskola badauka pixkate lan zail bat. Orduan eguerdiko deskanso hortan, beti libre daudenez, erra da gutzat, beti aldute ikaslek, eta orduan erra da. Ez da gauza bera aurrekin aritzea edo helduekin aritzea ez, normalki guk entzuten ditugunean saioak, ezakit, pertsonali profesionalen lana da baita ere islatzea, ezakit, kanpoko alorretatik gertatzen dena ez, aktualitatea, politika, harremanak, eta zure kasuan, bada adibidez, gai bat bereziki gustatzen zaizuna, lantzea. Nik uste dut, bertsolari bakoitzak gehien gustatzen zaizkion gaiak diela egunerokoan bizi ditunak. Hau da, gertukoen sentitzen ditunak, gehiago ezagutzen ditulako, edo zer esan handiagoa daukalako, edo gehien motibatzen duena delako bizi duen hori. Egia esan ez naiz itxutzen hortan, edo ez nago gai baten alde eta besteaten kontra, edo honi buruz gehiago kantatuko nuke, edo uste dut bertsolaritza hoi dela polita daukana, edo zein gairi buruz ari zaitezkela, eta gai guztio balio dutela bersotarako, eta bersoak gai guztitarako balio dula. Eta aldi berean, esaten duzun bezala, gai guztietaz aritzeko, denetarik irakurri, entzun, edan behar duzu ez da? Bai, pixkate, kanpotik jasotzen dugun bildurra askotan hori da, eta edo zein gairi buruz kantatze duzu eta. Bai, gero trampatxoak eba daude, eskapatzeko moduak beti daude. Ez baldin bagizu ze esan, mekanika batzuko badaude, ez baldin bagizu zein guzu, ondoko galdetu. Orduan galdera bidez erantzute diozu gaiai, edo zure kezkak azaleatzen dituzu, edo zure galdera ikurrak, edo pixkate denari buruz jakitearen hori ez da guztiz erreala, inork ez dakit denari buruz, egia da informatu barraukazula, ze gero toka zaizu egunerokoan gertatzen diren gai buruz kantatzea beti. Eta bersolaritzak uste dut hori daukala alde polita gaina. Orain dela 5 urteko bertso saio batek eta gaur egungo bertso saio batek ez da ezkala gai berdinak, ez da dukala egoera berdina ez sozialki, jendea dauzkan kezka aldetik, ez beharren aldetik, eta orduan uste dut horrek egiten dula erakargarri. Eta aktualitatetik kanpo bada, zakit, obra bat izan daiteke liburu bat, disko bat, abesti bat, antzerki lan bat, zakit inspiratu zaituena, edo askotan pentsatu duzu bertxotan atera nahiko nuke hau? Ez da atera nahiko nuke hau, baina gero bai esate duzu, hau interesgarria edo gai honen atzenenekin hau zehola, hau zehonik edo historia guztia sortu zitekenik. Eta horrek bai pizte izkizu txip batzuk, abialen piztuta etzen euskanak. Bueno, osabat, ongi bitzen bali mazaizu, segitzeko pixkat errutine hortan ez, herrien gaudenez, aterako gara, emanen dugu bueltatxo bat, eta hurbiluko gara gaztetxera. Bai, joango gara, nahi baldin bazu. Erki. Bueno, osabat lehera ipatu duzu, herria importantea da zuretzat, hona etorri gara, eta zu ere Tolosatik itzultzen zarenean, herrira zertan dedikatzen dituzu orduak, zertara? Bueno, gauza desenteitea gustatzen zait, baina ikusten duzuenez hemen mendia besteik ez daukau. Eta mendien ibiltzea desente gustatzen zait, korrikare ibiltzen naiz, eta gero kirola itea gustatzen zait, pilotan ibiltzea, edo zein kirola itea. Eta beste gabe launekin egotea gehien bat, ez dut zaletasun berezik. Ez, horiek dira bai zera hobi osasuntxuak? Bueno, osasuntxuak ez dienak egitea gustatzen zaigu, denetik egi esan. Gauza normalak, edo zein gazte gehiago gauzak. Zuk somatu duzu azken ezakite,
urtetan nola ez, orokorren esaten dugu kapitalismoak eragin duela eta areagotu dela desente, gure bizitzetan, azkarrago joaten garela eta herria aldatu dela ere bai. Bai, egia da, gero ez da jende gutxi ikusten dela bizi sozial lasaia egiten. Atxaldean kafe bat hartzen 2 orduz lagunekin, edo herrian zehar lasai oinez ibiltzen, egia da, nik uste azeleratu dela denon bizi modua, eta horrek herri txikitan ere eragina badaukala. Eta horren ondorio dira gero, herriko taberna txikik istea, hor badago bizi modu aldaketa bate ondan nik uste zuk esan duzun joera global horregatik, eta horrek lehitzen ere eragina eduki du. Baina, uste dut hendik hartzei jula tarteak lasai egoteko eta eskerrak. Irakurri nuen horrekoan, ez dakitze idazleek esaten zuen, ari garela galtzen ritoak, ez? Egundera egiten diren gauzak, gure rutina markatzen duena, ez dakit egundera esnatza, eta hartzea kafe berdina, ordu berean, toki berean, ez dakite, nire ustez ni ez naiz justo herri bateko, naiz hiri handi bateko, eta ikusten du bai herrian gauza horiek saiatzen direla mantentzen. Bai, uste dute guztia ez egula ohiturak eustea, herri txikitan badagoela ohiturak eusteko gogo hori, eta errutinarena nahi behintzak guztia ez errutina bat mantentzea, esnatuta kafe bat hartzea izan daitekeen bezala, izan daiteke ostiraletan lagunekin ateratzea, eta hori guretzat sakratu da, ez dakit. Uste dute badaudela olako ohitura batzuk, gero aldatzen joaten, urtez urte, baina badaude olako errito batzuk eta mantentzen dienak nik uste dut. Eta rutinan justo kabitzen ez diren gauza, badira gauza batzuk zuk egin nahiko zenituzkena eta oraindik ez zara ausartu? Ez da ausartu edo denborare gehiagi ez da bat, esan. Baitere bai. Ebiliko nintzake bestela gehiago Pirineotan, ebiliko nintzake arata hona gehixio, baina bizi modua ez da egia esan libreena daukadana, eta, hala ere seinale hona da, uste dut. Denboa libre hondik ez eukitzea gauzak egiten dituan seinale eta alde hortatik gustora izan ez. Nego alpatxada handiago zartuko nituzke gauza batzuk eta tarte gehiago libre eukitzea gustatuko lehitzaiake, baina salsa guztietan sartzea ere gusta ez egu, eta gero ez esaten ez dakigu, eta orduan hori gertatzen da ondoren, baina hola da gure bizimo da. Eta bertxotan ere badago zerbait oraindik ez duzuna egin, eta nahiko zenuke, buruan duzuna, hau nahiko nuke kantatu edo hortan nahiko nuke ibili edo... Ez dakit, gehiago gusta ez bertsoaritza bizitzea, tokatzen zaidana berria denean, hortaz hori aprobetxatu eta zerbait jaso dudan moduan hartu. Hau da, ez nik bilatu ezik eta bera etorri ala, hortaz gozatzen saiatu. Txapela irabazte izan zitekeen bezala, uste dut horrekin itxutzea ez dela ondoren emaitza hori lortzeko. Ezik eta iritsi zait, eta hori aprobetxatuko dut, gero Euskal Herriko txapelketa dator, eta orduan hori saiatuko nahiz alik eta mimo hondinakin zaintzen, baina ez esan ez onain iritsi nahi dut, edo helburu hau daukat eta bete beharra daukat, bestela presio horrek uste dut ere egiten dula tensio bat ona ez dena bersotarako. Eta bersoa uste dut bizi behar dela gehiago iristen dena aprobetxatzen saiatu eta gero hortaz gozatu. Askotan esaten da, ez, biluzten zaretela plazan, ez, edo oholtzan. Esango zenuke biluzten zarela gehiago plaza txikitan edo hitzordu handietan. Uste dut plaza bakoitzak behar dula berea eta eskatzen dula berea. Eta giro bakoitzak daukala behar duna, eta igual hemen gauza intimo kontatuko ditut, giro goxoa delako, eta hemen gai sozialei buruz nire osnarketa botako ditut, giro alakoa delako. Uste dut plaza bakoitzak eskatzen dula biluztasun bat, edo plaza bakoitzak eskatzen dula zuk kantatzeko modu bat. Justo hemendik gertu dagoela beste plaza bat, ziuraski aspaldi eta askotan ere ibili zinela, gaztetxea, ez? Herriko gaztetxea. Desiente, bertsotan egitea ere askotan tokatu zaigu bertan. Bai ez? Eta nahi duzu bertara joango ba. Bai ez? Biliko gara. Venga. Ardoa amaitu zaigu, ta ez du piztuko hilik. Ezpata bat daramagu, harimatik zintzilik. Ni ustez bizirik nago, zu erdi hilda soilik. Nor geratu behar luke, biotatik itxilik.
baina barran bermaturik. Daude triste eta kieto, parez pare, duzunari, beitu jozu hobeto. Bueno, Sadat, ekarri gaituzu zuen bertso eskolara, ateka bertx, ezta? Baina, bueno, galdera zen gehiago baztu joaten zarenean Tolosara, aurrekin, nola izaten dire klaseak zen, ez naiz inoiz egon horrelako klasean, eta beti irudikatu ez dakit zerbait berezia edo. Bai, bueno, ez dakit, gu saiatzen gara lantzen, bueno, asteko gutxetik hasten die bertso eskolan, ez dakit, bueno, batzuk gehiago, beste gutxiago, baina bersotan egiten ez dakite. Ja. Orduan pixka gure lana da, bersolaritzan oinarrizko elementuak lantzea, baina jolas bidez eta modu erakargarri baten. Doinuak ikasi behar dituzte, 3.000 doinutik gora daude, denak ez dakizkigu guk ere, baina doinu asko daude. Eta doinuak ikasi behar dituzte, errima landu behar dute eta oinak barneratu behar dituzte, berriak ikasi behar dituzte. Zer esan eta nola esan ere landu behar da, badaude elementu batzuk landu behar dauzkagunak ikasleekin, baina nahiko modu jolastian egiten dugu. Piskat hasiera mintzat nahiko modu jolastian, gero ez da helduago izan, gero ez da sakonago lantzen da, moduz serioagoan, piskat transizio bat ematen da. Baina nahiko hori, jolasak eginez, taldean kantatuz, piskat ikasleak motibatzen dituzten gauzak egiten saiatzen gara, baina ez jolas hutsagatik, baizik eta txertatuz piskat bersolatan egiteko jakin behar den oinarri hori. Eta, esan duzu, 3.000 doinu flipatut honekin, doinuak ikasten dira, errimak lantzen dira, eta zer kontatu, zer esaten dute, zakit, 10 urteko aurrek edo... Berei interesatzeiena. Esan guk egiten dugu bezala, bakoitzak biziun garaiari dagozkion gaiei buruz kantatzen du, eta beraien gaia dira lagunekin jolastea, edo gurasoak haserretzen zaizkiela, edo eskolan ez dutela ikasi nahi, edo beraien intereseko gaia, pixkat guk hortara bideratuta. Eta ordan horre egiten ditugu jolas ezberdin asko, eta guk normalean galderak planteatzen dizkiegu, eta berei galderoi erantzuna ematen diete, igual guk berso erdia eginda ematen digu, eta berei beste erdia egin behar dute, edo errimak ematen dizkiegu, eskola, futbola, gola eta dagola, eta pixkat gaia bideratuta dago ez, ez gustatzen eskola, errekrean egiten dugu futbola, lagunari sartu diot gola, eta orain badaki oso pozik nagola. Piskat bideratzen dugu beraien intereseko gai horietara. Baina badukate ze esana beti egitzen dute. Baina hori bai, gela honek bai balio dizue zuei, ez? Lantzeko bertsoa. Bai, gu lehen esan bezala 13 urtekin ja helduen bertso eskolan hasi ginen, eta hau da Leitzan helduen bertso eskola egiten dugun gela, eta hemen biltzen gara txapelketa prestatzeko, txapelketa eztenean ere pixka entrenatzeko edo errota martxan mantentzeko, eta hau da gure berso eskola. Eta ongi pasatzeko ere bai. Bai, noski. Dena ongi pasatzetik, esan dute. Lanetik, baina lanean ongi pasa eta disfrutatzetik. Zeren behan dago gaztetxea. Behan gaztetxea. Hori da gaztetxea, ez? Hori da. Hau da, herrigune izango litzakena, behan gaztetxea da, behiko pixuan. Eta horrein izan ditu, horre eskolarteko txapelketa bat ere jokatu genuen, umetan, eta gero bardotako saioak ere desente egin izan ditugu gaztetxean, da egia esan, berso saio desente egin izan ditugu gaztetxean, da leku ederra da hortarako aukera asko ematen ditu eta bertso ari dagoenez saio desente egin izan ditugu. Garetu nahi dizu, zer plan atxalean?
Ba, gauza berezik ez egia esan. Kirol pixkatu hola ingo dut igual, eta gero aste hartetan eukitzen du udaletxeko talde bilera, eta berta bian barkut. Eta hori? Zinegotzi naholako Leitzako udalen. Eta noiztik, aritzen zara? Ba, legegintzaldi hortan ontan sartu nintzen, talde guztia berria sartu ginen gaina, eta ni haitzen ez pixkate gazten arloa lantzen, eta pixkate guain etxe bizitzan gaiatare lantzen ari gara, parte hartze prozesu bat egin behar dugu gazten artean, eta bueno, pixka salsa hortan. Eta zer esan nahi du zuretzat hortan aritzeak? Bueno, militantzian beste arlo bat egia esan, ba, herrian ere erain behar delako, eta herrian ere lan desente daukagulako egiteko, eta hortan gazteak ere garrantzitsua dela uste dut, eta bueno, gustora nabil, da desente ikasten egia esan. Eta zu bertsolari gisa, zure karrerarako, zure etorkizun propiorako, zer opa diozu zure buruari? Ba, gozatzea hontan. Denok esate du nik uste, baina ja gozatzen ez dugu momentuan utzi ingo dugu, edo utzi ingo nukenik behintzat. Oengoz oso gustora nabil, laun talde harra daukagulako herrian bersotan ari dena, plazetan ere neurri baten bagabiltz eta hoi harra da, ba, mundu berri deskurritzen dielako bertan. Eta bizkat ilusio hori ez galtzea. Hori galduko balitzia ez lukelako zentzu handik eukiko bersotan aitzea, baina egia da bersoraritza erabat berritzen doan zerbait da zure baitan esan dute. Beti zoaz gauza berria deskubritzen, beti da ezberdina plaza bakoitza, egun bakoitza, bueno, pixkate bilaketa hortan segitzea litzaken ere helburua ez dakit ez daukat erronka hola oso haundirik behintzat nire buruari exigitzen dio dena, edo eskatzen dio dena, baizik eta gozatzea, ze uste dute ona iritsi banaiz hori dela eta iritsi naizela itxututa gaudelako bersoakin edo bueno, ba, hori guztia ez egulako eta hori da jarra ilusio horrei eustea. Ez dakit ari naizen romantizatzen edo ideia faltsu bat, baina nire buruan imaginatzen dut bertsolari bakoitzak bere buruan baduela entzule bat. Ez dakit nori kantatzen diozun zu kantatzen duzunean? Zein da zure lehen entzulea? Zure burua da lehenengo entzulea, filtro hori pasa behar dulako bakoitzak. Esan edote, kantatzen duzun berso bakoitzak horretik filtro bat pasatzen dut, eta zure burua, eta ea guztia ez eizun kantatu behar duzun hori, edo komodo zauden horrekin edo ez. Eta hori da zure lehenbiziko entzulea. Ez dakit, hori uste dut aldatzen joaten dela entzule hori, edo zure barruko filtro hori aldatzen joaten dela, zure egoeran arabera, garaian arabera, zure gogoaren arabera. Eta uste dute horreatik dela ederra, beti ez delako berdina nahi duzuna, beti ez delako berdina kantatu nahi duzuna, bilatu nahi duzuna. Eta orduan entzule horri jaten ematea erra da aldatzen joaten delako, zure bizitza aldatzen den einen. Nahi nuen itxe galera honekin zen, nuen nahi hasi honekin, pentsatut bazakit askotan izan nintzen lehenbiziko galdera, baina bueno, irabazi duzu Nafarroako txapelketa. Eta nahi nizun galetu zer moduz honekin, hori guztiarekin. Pozik lortu izanagatik, eta ja pixka perspektiba batekin behira. Ja 3 hilabete eskaz pasa direlako, baina bueno, neke bate ekarri zidan horrek hasiera baten, batez ere elkarrizketetan ere erabat hartzera behira eta saio horri behira, eta pixka neke bat ekarri zidan, ez dute saioa pixkat entzun dut, baina ez dute gehiegi erotu nahi horrekin. Eta esan pozik esan dut askotan, baina urte askotako lan baten emaitza ez dela ikusten dudalako. Ez noa 30 urte berso plazan, baina 7-8 urtetatik hasi nintzen, da orduztik nire zentralidadea bersolaritzak hartu du neurri handi baten, eta 4. txapelketa zen, ja 6 urte bagenera matzan txapelketan, eta pixkate lan baten ondorio bezala ikuste dut, eta aurrera begira egin dezakedanaren indar bezala ere bai. Indarra emateit horrek, pixkat aurrera begira lanean seitzeko eta ikusteko lana itiak emaitzak ekarri dezakela hoen txapelketa nagusia dator, eta gero berriz Nafarroako etorriko da, eta Nafarroan nahiko txapelketa eukitze ditugu 2 urtez behin kantatzen dugulako, eta gero 4 urtez behin Euskal Herrikoa tokatu daitekelako. Eta orduan motivazio bezala ere balio dit, pixkat esateko, lan egin ezkeo zerbait lortu ezakezu, ez duzu txapelagatik bakarrik egiten bersotan da apuntatzen txapelketan, baina horrek motivazioa pizten du eta irabaztea den guztia ez egin uste dut. Eta orduan poza, esan poza handia. Eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko herrian hartzagatik. Zuei, eta nahi duzunen hemen
Egongo ga, kafea hartzeko. Hori da, edo gaztetxera. Edo gaztetxera joateko. Hori da, eskerrik asko. Argi zuei. Aprobetxatuz gure herrian gaudela, nabari da bertsoak indarra duela. Gaur ere ikusi da, askotan bezala, amaika ikasteko jaioak garela.